Baitare Santa Clara uartean Igeldon Oriotarrek bideratuta dute garaipena. Urdaibai izan da demoraldiko nagusia, ligan buruan da, Euskadiko txapelduna, Espainiako txapelduna ere bai, baina hau bi egunetara jokatzen da, eta hemen asmatu beharra dago, utxik egin gabe, eta aurten Oriotarrak dira asmatzen ari direna Kontxan. Bai, 8 egun hauetan erakutsi berda puntoa, burua eta dena, ez eta nik uste dut lehenengo igandean txandak zirela, zirela, baina hori jok ikusita ze arrunketa eta ze lan egintzun, lehenengo igandean ja bideratuta utzizun, eta erakutsi dute 8 egun hauetan taldea osoena iritsi dela estropada honetara. Eta normala litzateke orain Oriotarren diferentzia handiagoa izatea. Ikusirik Urdaibaikoek ezin dutela banderarako leia galdua dutela, nahi ez duzula ere, pixka bat bera egiten duzula. Bai, buru asko iten du, da Oriotarra da begoan, bate bultzata bezala. Eldu bateatek beste batek eta alare ikarrin golituke, no? Hori alberrik handa, kontxa baten, beste gazte gaine barruan, kontxako banderik ez duenak, eta oie, bueno. Beste bate, zeigaren egiten du. Alzo esate espaio epaia metik gora, esan duke. Ekorta, zeigaren ere, bai, baten bate. Bai, gango xua, zeitun esan du. Hori joator esan mugika esan de bandera ardilla iramandik. Ja, bandera ardilla iramandik eta hori asmatu indegu. Nik gogoan dut Aserri eta Biok Orioko arraulari on batekin hitz egiten ginela, estropada baten bukaeran, demoraldi hasieran, zera esan zigun. Ara, aurten guk ere ekarri dugu Aserri eta ondo aigea eta gero ere ondo ibiliko gea eta hemen Donostiako bandera Orio bidean. Seguru, Jose Luis Erkiziak ez du lahaztuta momentu hori. Ez, gogoratzea elkarrizketa horretaz eta nik uste dute emaitzak hemen daudela, ez? Denboraldien erdiparean sufritu egin dute pixka bat Oriotarrek, Urdaibain gorakada ikusita, denboraldean hasieran beraiek ibilizien lehenengo, horre Galizian da egindako estropada horietan ia jarraian 4 bat irabazi zituzten, geroztik bukaerako jarraian Urdaibaik, baino estropada hau eta hori zuzen eta osoen iritsi da, eta nik uste dute lege honez, momentu honetan gozatzeko moduko momentua daukatez. Hor ditugu, lanean Bermeotarrak, Orio eta Urdaibairen artean 5 segundo, eta orantxe pasadiguten abisu bat, behar bada Castrokoek azerre handi hori izan dutenean lehen txandaren bukaeran, epaileen ingurura arraun bat bota dutela eta seguruenik zigortuak izango direla. Baina orain bandera dago jokoan, Oriotarrek 800 metro falta dituzte, 5 segundo Urdaibairi, 16 Hondarribiri, 22 Pedreñari, eta hemen da gure ondoan estropada bukaera jarraitzeko, benetan posik Igon Lertxundi, Oriotarren presidentea. Ia zorionak bukatu arte eta errespetoz ez dugu esango hori, baina benetan estropada haundi ari zarete egiten gaurkoan ere, Igon. Bai, hori da, hirugarren estropa Kontxan jokatze dula, eta nik uste hiruretan oso estropa eharrekin ditugula. Igual aurrenengo estropan bueltako largon ez genuen asmatu, nik uste bai lehengo igandean da bai gaur oso estropa honek jaleiten, eta, bueno, tanda beren gea, Urdaibai Dabilok, eta nik uste da demostratzen egala aurrenengo kale hortatikan, beha baina igual forma obio isu nahiatu gehala Kontxako estropa honta, eta oso guztua. Estropada bikainari zarete egiten, hasieratik hartu duzu errenta, eta gero jakin izan duzu estropada horrekin, errenta horrekin lan egiten, 2 segundora hurbildu da, une batean Urdaibai, baina orain 6 segundoko tartea duzue, estropada ona, buruz lan egiten gainera. Bai, importantia zan aurrenengo largon eustia, zatik bagenekin, hor Urdaibai da ondaberik estropa ustea atako ziala beste erremetik atekaen, eta gu bagenekin aurrenengo largon eutxi ezkeo gero bueltako zaila izango zala bandera galtzia. Bai, lagun bate, bai ostegunen da bai aurreok iganden, demostratu dugu fundako juteko largoitan oso fuerte galitzala eta aurrenak aiatzekeala, gaur de hoxe indou, eta hoen guztu, ara honen jakin da lengo igandeko bentaja, eta hoen atatzen egan bentaja, ikustezu, ara honen guztua, eta hori jo gaur festa bat izango da. Festa handia gainera, orain txaitzen dugu horretaz, bukaerara ikusiko dugu Igon Lertxundekin, Oriok 6 segundo Urdaibairi, 17 Hondarribiri, 25 Pedreñari, eta une honetan
Zarautz lehen txandako garailea behin-behineko sailkapenean Hondarribiren aurretik genuke gaurko jardunaldian. Horrek esan nahi du, Hondarribi eta Pedreña ez direla ez azmatzen aritu eta konsolazio txandako garaileak postu bat behintzat aurrera egingo duela seguruenik sailkapenean. Hemen da Orio, azken 200 metrotan, 6 segundo Urdaibairi, bandera eta orea dena irabaziko dute, txanda honetan garaipena lortuta, Aizperro, oiukatzen ari da Irakoitz Etxeberria, Aizperrorentzat gaurkoa, egun handia izango da korta. Bai, ez dago, entrenadore bezala hori joa berriz etorri eta kontxako bandera eta hori jo bezala azkeneko urtabetan horren atzetik handa esinen da eozin garaitan da nona eta dana gustatzu eta Aizperrontza bezala herri guztientzat eta zorionak hori guztiri. Eta begira denbora, 19:16 denbora bikaina aurreko igandekoa 2 segundutan hobetuta, bezarkatzen ari dira Orioko delegatuak, oraintxe 19:23 7 segundo bukaeran, Oriok Urdaibairi, Igon Lertxundi guztien zoriona jasotzen ari da orain, hemen Hondarribi 19:23 eta orain etorriko da laugarren ontzia Pedreñako entzat denbora, 19:42, Igon Lertxundi 19